Kaixo nere supertxiki eta superfamilia zer modu zaudete. Gaurkoan nere semekin erabaki dugu Gabonetako porretan elkarbizitza arautxo batzuk jartzea. Begira, hemen dazkagu. Azken aldian, pixkat elkarrekin estresatzen ginean hainbat momentutan eta nere proposamena da zuen arauak idaztea. Oso simple, nereak irakurriko izkizuet, gureak. Txandaka hitz egitea, elkarri entzutea, komunean momentuz banan aritzea, eta sartzen bagea bakoitza bere modura lasaitzea. Azken aldian, liskar desente genitun komunean, bateko hortzagarbitu, bestia pixa egin, elkar, bai? Eta zerretzen bagea bakoitzak bere modura lasaitu behar du. Adibidez, txikienak esan duenez, berak behar du zerbait koskaitea edo jotzea. Kuxinen bat jotzea, panpinen bat koskaitea. Seme nagusiak esan du, behar du txoko batea jun, logelara agian eta bera bakarrik lasaitzea. Nik egia zan behar dut ere, nire logelara jotea adibidez eta hitz itxusiak esatea horrela. Altuan, baina aizera esan nahi dut, ez inori. Eta horrela, pixka bat lasaiago geratu gea. Ez du esan nahi, noski ez degunik hanka sartuko. Baina, ondo dago arau horiek babesteko edukitzea. Arauak zertarako erabiltze ditugu, babesa sentitzeko, ezta? Nire proposamena horixe da, zuen arautxoak jarri sinpleak eta argiak, azkenan oporrak batzutan luze egiten badira. Gabon politiak pasa, gogoratu igande hontan 22an tailerra dugula eta 25ean trilogian zozketa. Apuntatu zaite!